Arratsaldeon zen moduz, eraikuntzarako materiala eskuartean daukadan liburua, Eider Rodriguez, arratsaldeon. Oso pozik nago, ez zarelako. Nire bai, zurekin nagolako. Esango zut, hasi ja gorritzen lehenengo segundutik. Blaster bat zu irakurtzie eta zu entzutie, aurrekoen irratian elkarrizketa baten entzun zintudan bebai, baina esango zut ja osorik pako zue ikusi be eskertzen da. Eskerrik asko. Da gaur ikusi entzun eta irakurri. Danatarik egingo dugu. Zelan? Ondo, egia esan ondo. Bai. Oso ongi ere bai. San nezake. Bai, ondo. Segurazki ez talako edo bai. Liburu hain erreza aurkezteko, azalpenak emoteko, bestak beste oso implikatuta dagoelako idazlea liburuan bertan, eta zeuk aipatu duzu bai, errealitatetik ez fikziotik badaukala liburu honek. Bai, egia esan, oain arte idatzi ditudan liburu guztietatik zailena izan da aurkezten, eta duda gehien sortu izkiana, eta beldur gehien, ere bai, naiz da bestela ere ez naiz oso liburuak aurkeztu zalea, baina honekin, banituen beldur berezi batzuk. Egia esan, baina arte oso gustora egon naiz, pentsatzut elkarrizketatuak ere badaukala zerikusia horretan, eta bai, esatezun bezala, orain arte batez ere fikzioa egin dut, eta hau ez da, fikzioa naiz eta novela bat den. Novela bat, esango dugu apurtxuet luzeri gaitxik izaten diez? Novelak edo zelan neurtzen daudana? Azkenean horrelako genero baten definizioan gauza asko kabitu daitezke, eta novelaren definizioaneko lausoa da, ez? Orduan, honintzan bueltaka, ez? Nola zein izendapenen barruan sartu idatzi nuen hori, eta hurbilen novelatik zegoen, bai, definizioaren parte bat luzera da, ez? Baina ez bakarrik, edukiari ere noski egiten dio erreferentzia, eta ez fikziozkoa izan da ere novela izan daiteke. Bai, eta segurazki badako, detaile asko, izango dira, bizitza oso bat bilduko du liburuak orduen, detaile txikizek zederrat izen, apurtxu bet, detaile txiki horietan errekonozitzen da, autorea, esango dugu. Eider Rodriguez balkoi hori, amarekin dauenien herri hori, detaile asko dauz aurreko ipuinetatik eta bebai, zure obratik jasotzen dana, orduan ikusten da, eta momentu baten esaten du idazlea bebai, ez da? Idatzi hau dana ataratzeko, eta momentu baten, idatzi honelako novela bat egiteko bebai. Bai, azken batean 40 urte daude, idatzita edo jasota, edo 20 urteren franja hortan, 20 urteko franja hortan egindako ibilbide bat da, idazketaren bidez, orduan hain da elezina, 40 urteko tarte hori, modu bakarra uste dut, zalimazu egiten gauza mastodontiko bat, detaileen bidez egitea dela, ez? Eta orduan, bilatu behar dira, aurkitu behar dira detaileak, zeinak kondensatu dezaketen handiagoa den zerbait, ez? Eta hori izan da zerinetako bat, eta bai egia da, nire aurreko lanetako irudi batzuk ere badaudela, propio daudela, zubi batzuk ere sortu ditu dalako horrez. Zure aurreko ipuinetan ni oso zale nahiena, eta oso fana, zure ipuin liburuena, baina zure ipuin liburuetan eboluzio bat ikusten delako zela nez. Eider horrenbestu idazten bebai, eta denpori aurrera du, eta edaten dugu, eta ikasten dugu, eta desikasten dugu, etorre gauze danak, baina bai, bihotz handiegia saritu horretan, bestak beste esaten gabiltzena badagoelako, gauz asko kontatu, baina isilune askorekin, eta irudimena usten zaio irakurtzen dauenari, eta badago hemen, pieza asko egongo dielako, puzle bat izango da, hau guztia, eta badago hortik, bai. Bai, nik uste dut isiltasunari buruz asko idazten da, edo baude gogo eta desente liburu hontan, eta niretzako isiltasuna beti izan da baliabide literario bat idazterako orduan, esan nuke, denontzako dela, baina nik behintzat beti eukidut oso estimo handitan eta idatzi nuen lehenengo ipuinetik esango nuke. Hemen ere bai, badago eta horri buruzko gogoeta bat ere badago. Eta segurazki, isiltasuna baliabide literario hain importantea
izatearen iturria ere badago liburu hontan, ez? Momentu batean narratzaileak dio erabakitzen duela isilik egotea eta horrekin zigortzea ingurukoak, ez? Konturatzen den arte isiltasuna ez dela existitzen, ez? Eta orduan hizketan hasten da, idazten ere hasten da, hizketan hastea ere bada idazten hasteko modu bat, eta beste gogoeta badago horri lotuta ez diona, azkenean hitza hartzea, hitz egitea, arrisku hartzea dela. Eta, bueno, hor mugitzen da uste dute liburu hau, ez? Ze gauze poetikoek eta ze gauze ederrak, eta ze kontu gogorra. Azkenien aita batez be, beste pertsonaia batzuk egongo dira, baina aita eta alaba baten arteko harremana izango da. Alabatik aitaren gana, momentu baten aitaren begietan be kontakizuna ikusiko dugulako, zamat eskertu dudan momentu hori, usten duelako eta arnazarako usten duelako, irakurle moduen pentsatzen egon nahi, Eider, nik neuk ezingo nuke hau idatzi, segurazki. Pudore hori, ez dakit zelan esan, horren beste maitesun pertsona bat, honela ekarri, liburu baten. Igual izango da, maitasun ariketa... Esango izut, nik uste dute liburua bukatu arte ez nekiela, hainbeste maite nuenik. Orduan, idazketa horren bilaketa ere izan da, ez? Pudorearena, bai, presente euki nuen eta nola ingo ote dut, hau, ez? Hori euki nuen, ez? Baina, era berean, segituan pasasitzaidan, oso, bueno, esan nuen, idazlea naiz edo hortan nabil, beraz, honek ezin du izan, ez? Nik ez dut gaizto ez idatziko, ez dut, orduan, ni saiatuko naiz, nire tokitik, nire minatik, egiatik oso urrun ez ibiltzen, eta orduan erabaki nuen, hori benetan idaz banintzen eta izan nahi banuen, ezin dituela horrelako kontu, txoroak, Zalantza barik eta zauzen puntuen egonda, esango nuke. Hau, segurazki ezin delako izan pertsona baten lehenengo liburue, inondik inora, edo bai, baina zauzen puntuen egonda, Eider horren beste urte idazten, azken aldean arrakastatxu, sariak irabazten nazioartean itzulpenak, bazaudete batzuk, goi maila horretan, eta segurazki, momentu esan honetarako, eta esan didazu, zerrez atera zaizun hau dana. Bai, segurazki momentua zan. Nik uste dute jende batek bai idatz dezakela hoi lehenengo liburu bezala, ez zan ere kasua. Nik uste dut beste oain arteko liburuak idatzi izan ezpanitu, nekez idatziko nuela hau, ez bakarrik pudoreari dagokionez, baizik eta baita ere behar nuelako ofizioa, ez? Eta orduan hori pixka bat eskuratu dut, eta zanezun bezala, oso erraz atera zait, eta atera aditza erabiltzen dut, ze ala sentitzen dut, atera egin dudala, modu literalean eta ez metaforikoan. Zeuzauz. Izan alzan, ez fikzio bat, baina izenak aldatuta, herriak aldatuta, zeuzauz, zeure inguru edau, zeure gurasu etauz, zeure zemalabak dauz, detaile danat dauz. Bai. Bueno, detaile danak, ez dakit ni nagoen, bai, baina artifizioa da, novela bat da. Eta orduan uste dute irakurleak hori presente, edo ez dakit euki behar duen edo ez duen euki behar, ez? Baina alde horretatik lasai nago, ez? Aipatzen diazunean pudorearena, edo jende batek ere aipatu izan didanean, ez? Nola hau sartu zara, ez? Gero pentsatzen jarrita, esatu duzu, hau da nire bizitza deitzen dioten horren parte txiki bat. Ni ez naiz hau, eta hemen dagoen inor ez da hori bakarrik, ez? Hau bakarri da begirada bat, norabide oso jakin batean, baina hori baino askoz gehiago ere bagea. Eta gutxiago, segurazki ere bai, ez? Baina, esan dizute, artifizioaren ideia, ez? Nahi duen, pixkat azimarratuz, lasaitu ematen dit, ez? Azkenean nik badakit ez hori, jendea pentsa dezakela, hau edo beste, baina nik badakit, hau novela badela. Ze ondo idatzita dauen, nahi dut esan.
Bueno, eta estilo arina, esaldi laburrek, oso azkar irakurtzen da, eta esan duguna, neurri hori ez da, gogorretik eta gordintasun horretatik, aita alkoholikoa izango dalako, dume baten begizetan zelan ulertzen da hori, ez da? Edo etxeko inguruen zelan ulertzen da hori. Bueno, berez, aitak ez duelako ez zer egiten. Bere bizitza hori da, berak hori egiten du, hor dau, baina, klaro, zelan jaso hori dana urtietan zier, eta badau, gordintasun horretatik eta sufrimentu horretatik irakurlin begizetatik bai. Ni bili nintzen holan, eta esaten, ezin dut, eta irinzten dan liburu bata. Zelan egiten da hori? Ez dakit. Oso belarriz idatzitako liburua izan da, oso belarriz ez dakit ondo esan da dago, baina entzun egin nahi nuen, idazten ari nintzena, eta hortik segurazki esaldi motz, hoien erabilpena. Gero hortan zitzaidan, neukan materialaren artean, ez dauzkan mugarri importanteak, ez? Ez dakit, nire aitak pianoa oparitu zidanekoa, edo igerio egiten irakatsi zidanekoa, edo ez dauzkan. Orduan hori zailtasun bazen, ez? Zeukitzea marka horiek bidean. Beraz, nik ibili behar izan duan xendra, esan dezagun, oso, aparte, hitzi gabekoa zen, beraz, objektuek asko markatu dute, giroek asko markatu dute, aita horren inguruan zeuden personaje bilakaturiko horiek asko markatu dute, eta zorionez, gertatu zitzaidan, iritsi zitzaizkiala, bere gutun sorta bat, eta hori sartzeko aukera izan dudala liburuan, eta hartara ahotsa eman, eta nik ere bai, personajea beste modu batez osatu, ez? Zeda momentu bakarrentakoa da, nun, bueno, bakarrentakoa ez bakarra, nun, bere ahotsa gordinki entzun daiteken. Pieza ezberdinekin osatuta, esan dugu lau atal ezberdin, eta egituraz be, joku hori, esan duguna, azkenien artifizio bat alako, eta liburu bata, eta lan literario bata. Eta idazle bazara, klaro. Eta orduen, pieza ezberdinak, eskutitzoiek, benetako eskutitzak dienak, momentu baten aitaren begiradatik zelan ikusten dien gauzek, alabaren begiradatik, Sagarrondoko estenarekin asko unkitu naiz, alabak nola kontatzen duen aitak zelan kontatu alduen, eta gero ariketa esan duguna, eta oso zaila da, zetan daukazu antza, nora joaten gara, detaile horiek txikiak ez dakit nondik datozen, baina zerrez eta ze gozo irakurtzen dien. Eskerrik asko, bai, asko divertitu naiz horrelakoekin, ez? Azkenean, nik nahi nun testura asko ukitzea liburuak, eta esan duzu bezala gutuna daude, eguneroko zatia daude, inventarioak daude, galdera bateriak daude, gero daude gogoeta, ezakit aforismo, ezakit dan hitza, ez dut uste gogoeta laburrak, gogoeta luzeagoak, denetarik dago, ze azken batean behar nuena zen perspektiba ugari eta testura ugari begira da hiper itogarri hori, azkenean da alaba bat bere aitari begira dagoena, eta begira diodanean da begira, ze azken batean ez dago interakziorik, ez dago hitzik, ez dago ukipenak ere ez du garrantziarik, begira da. Nola osatu hori, nola baitere, nola osatu hori, ez? Hori dena erabili dut, eta esaten izun bezala, nola belarriz idazten ahal egindu nahi zen, saiatu nahi erritmoa bilatzen pieza horien bidez. Eta ni ere zaspertzen, eta ni ere zitotzen, ze atmosfera nahiko itogarria zen. Isiltasun esan dugu, maitasun asko, tontorio hori da, maitasun asko dagoela liburuen, lotxa, une oro, eta lotxak hor dirau lizun, tentagarri, likitz, ilun, bere bidea egiten du, gu hartu gabe. Zederra ze gogorra, bai lotxaren sentimentu hori? Bai, azkenean... Aldendu da, liburu eta gero? Bai, aldendu da, idatzi ala. Aldendu da, eta esango nuke, idazteko erabakia hartu nuen unean hasi zela aldentzen. Orduan alde horretatik interesgarria izan da ere bilakaera,
Eta begiratzea lotxari ere beste toki batetik, ez? Baina aipatzen duzunean, hori, azken batean egunerokoan ere gertatzen zaigu, egiten dugunean gauza erridikulo bat, kontatzen ez badugu, indar gehiegi dauka aldiz, gertatu zaigun hori kontatzen baldin badugu, ja izan daiteke anekdota bat, edo izan daiteke txiste bat, edo izan daiteke ezakit zer bat, ez? Baina beste zerbait bilakatzen da, metabolizatu egiten da, ez? Nik kasu honetan idazkeraren bidez egin dut hori, oso kontziente izan gabe, ez? Hori egiten ari nintzenik, ez? Orain a posteriori egiten duen irakurketa da. Baina, bai, hala uste dut, erorketa txoroena, ez? Lotxagarritu zaituena supermerkatuan adibidez, ero kontatze duzunean, ez dizu lotxarik ematen, parri egin arazten dizu, eta baita ingurukoak ere, ez? Orduan, nik hori egin nahi nuen, ez? Hori, zerbait irakurgarria bilakatu, eta beste zerbait egin lotxa horrekin, ez? Azkenean birziklatu, hortara dedikatzen gea idazle gehienak. Ze titulo ona, hasten zaren irakurtzen, eraikuntzarako materiala, Bai. liburu amaitxuta esatezu, guau, ze titulo ona. Ez da nire meritua, Maialen Lujanbiorena baizik. Bai, libura bukatuta neukala hor genbiltzan ezin titulu asmatu, ni zuharri txarra naiz titulua jartzeko, eta geneuzkan hor batzuk, editorearekin ere bueltaka genbiltzan, leirerekin, itziarrekin ere bai, eta ez genuen asmatzen da, behin Maialenekin eta jende gehiagorekin berriketan, ez, hori aipatu nien, eta aipatu nuen, eta nik esaldian aipatu nuen eraikuntzarako materiala, nik aipatu nuen, baina berak daukan doai horrekin, ez, bi hitz kontestutik atera, ez, eta beste zerbait bilakatzeko, santzian hortxe duzu, eraikuntzarako materiala. Gero, azkenean erreferentzia egiten dion noski, aita horrek lan egiten duen eraikuntzarako material enpresari, ez? Baina, nola ez nintzen ni ohartu hori izenik titula, ze hori zen titulua. Ez da ondo jarrita zegoela, baizik eta hori zen titulua, niri ere asko gustatzen zait. Baina, ze metafora erraldoi, azkenien aitak. Ama bai, asko gustatu zait, aita eta amaren arteko leku danatara doazten nien, eraikuntzako materiala saltzen duten denda baten dauzelako, talmazen nien eta lanien. Baina, dana dakite, etxiek eraikitzeaz, etxeak egiteaz dana, eta gero, zeure etxie ezin gobernatu, apurtxu bet. Landarien metafora, hori kontatu zube bai, ze ondo zaintzen dauzen landariek argitasun hori, da gero, ezin alabaren gana urbildu. Metafora erraldoi horrek oso derrat izanak, irakurlientzat eta... Bai, ez dira propio jarritakoak, ez konstientzeki jarritakoak, gero ohartu naiz ez, irakurtzerakoan, zorionez, parte idazten dugunean, parte handi batean, inkonstienterekin ere egiten dugu eta instintuarekin. Eta orduan nik ere bukatzerakoan esan nuen, hemen, egia da landarek protagonismo handia daukatela, ez? Badago nolabait ere, nahiz eta iluna izan kontakizuna, nahiz eta iluna izan historioa, nahiz eta iluna izan harremana badago, argitasuna bilatzeko ahalegin bat. Batzutan txikia, batzutan ridikuloa, absurdoa, baina era berean horrek markatzen du, agian heriotza eta bizitzaren artean dagoen marra hortan, ze aldeta gauden, ez? Alegia bizitzaren aldeko marran gaudela, ez? Askotan gertatzen den bezala gauza absurdo eta txikiekin, ez? Eta bai, eta gero bai, uste dute, askotan erabiltzen dudan zerbait da, landareena, baina ez konstienteki, ez da, liburu honetan bereziki, bai. Liburu hasi eta amaitu egiten da. Nahi dut esan, argi eukizu, noiz hasten zan, gertaera batekin hasten dalako, baita ospitalean egongo da danok, suposatzen dut ja buruari eragiten hasten garonelako egoera baten, eta liburu amaitzen da, bai. Bai, nahiko erabaki nuenean nola hasi, horrek markatu zidan bidea, ez? Noiz bukatu behar nuen liburua hasten da, esaten duzun bezala, iktus bat daukanean, aita horrek, ospitaleko gera batean hasten da liburua, eta hor ikusten da, pixka bat, familia hori den sistema nola dagoen osatuta, nola mugitzen da, nola dagoen kodifikatuta, ez? Eta hortik tiraka, liburu guztia eraiki nuen, ez? Eta amaitzen da heriotzarekin.
Definizioak, zema definizio, lotxarena, maitasunarena, egunero ditugun berbak, banaini oso zalie, batzutan iztegiretara zuen ikusten zelan definitzen dien gauzek, oso zaila iruditzen zaialako. Bai, niri ere bai. Zer da kultura, zer da maitasuna, zer da lotxazearik eta inzun, Aider? Bai, bueno, nire obsesioetako bat da, ez? Zer esan nahi dute benetan hitzek, ez? Edo hitz hau erabiltzen egunean, lotxa adibidez, ez? Mozkor. Zer esaten egia? Zer esan nahi dugu? Zer ari gara uzten alde batera, zer ari gara eskutatzen, ez? Eta nire oso zalean naiz, eta gustatzen zai begiratzea, benetan, itxuraz, edo kanonikoki, edo autoridaden arabera, zer esan nahi duten hitz horiek, edo zer esatean nahi duten, ez? Eta, bueno, nik konsideratzen nire lan bat ere badela, ifrentzua bilatzea, eta, bueno, hitzen benetako esan nahia gehiagi esatea da, ez? Baina, guk erabiltzen ditugun, egunerokoan guk erabiltzen ditugun hitz horien atzean, zer dagoen agertzea, ez? Nik erabiltzen ditudan hitz horien atzean, ez? Hor daude historiak, hor daude abenturak, hor daude misterioak, hainbeste gauza daude. Hitzen garrantzia. Bai. Entzuk aukeratzen die, bai. Esaten zu, momentu baten, minak eta agertzen dien ez da. Jakinarren hitzak ez direla nahiko, tala ere hizkuntza baino ez dudala mordoilo hau askatzeko, une oro hitzen garrantzia aukeratu zelan esan, zerrez esan, lehen esan duguna. Bai, ambiguidade badago horrez, azkenean, hori ez, sekulako mesfidantza agertzen da, hitzekikoa, esaten da, egiten da ere isiltasunaren nolaiteko gorazarrea, ez? Eta, esan da bezala, isiltasunen bidez ere zehatu naiz idazten, ez? Baina ondorioa da ez daukagula besterik, ez? Elkar ulertzeko, gure burua ulertzeko, adierazteko, desioa agertzeko, bueno, traketxak diren zera dira, tresnak dira, baina ez daukagu besterik, orduan, bueno, alegin hori dago, bai, alik eta ondoen erabiltzeko, bai. Zein bidia idazle izatie, haula norokorria, Bai. Zergatik, ez dakit, nik ez diot. Hain ondo idatzi, zer egin, hau betiko gordetzen da, gero, hor da hau, badago, da gainera oso modan dauz euskal idazliek, azken aldizen, eta gustatzen zait asko, ze kalidade, ze begira da, batez be emakume idazliek ez da, ze idazle mundialak zarien eta ze begira da dekin zatozien, hau guztia iraultzen eta bar, da basa usor, abanguardi horretan eta ganera nahiko buruen, Eider, ez dakit, hau zan, gozatzeko geneukana? Ez dakit ez, niretzako hori niretzat oso lanbide ederra da, oso irakurtzalea naizelako, eta ondorioz, asko estimatzen ditut idazleak, baina ez diot jende askori opa idazle izatea, ze oso lanbide bakartia da, ez? Baina, eta niretzat, bueno, uste dute, albo ondorio bat izan dela idazle izatea, nik ez dut beti, ez inoiz esan, ez? Idazle izan nahi dut. Eskate izan da irterako atea edo uste dut baietz hori izan dela beste zer, baino gehiago. Eta bai, oso pozik nago eta oso zorioneko sentitzen naiz, jendiak irakurri egiten duelako, dagoelako interes bat eta gogo bat idazten dudana, idazten duguna, esan duzun talde, bueno, gaude jende asko, eta hori oso pozgarria da. Nik ez nuen berehala pentsatuko hori gertatuko zitzaidanik. 2004 urtean nire lehenengo liburua, badira urte batzuk, argitaratu nuenetik, eta bai, alde horretatik oso pozinago bai. Badabil mugitzen liburu ebe bai.
inguruen, jende ezberdinarekin gainera, hitz egin dudalako liburuari buruz, eta jendea badabile irakurtzen, eta danok antzeko ez da, korapil hori, baina ze gerra eta kontrakorik ez errentzun barik, ze iristen datzu, ez dakitxariketie guri begira izango da noski, beti dagoelako irakurlari begirako ariketa bat, edo hau izan badan zeuretzat, lehen esan duguna, askatzeko, ustutzeko ariketa bat, zer zauz jasotzen eta zein zen helburu hasierakue? Helburua azkenean horrela artifizio hitza aipatu dut, ez? Orduan, horrelako zerbait daukadanean buruan, alegia liburu bat egingut, ez dut niretzako egiten liburu hori. Irakurlearentzat ere egiten dut, niretzako ere bai, ez? Baina hor badago zirkuito bat, ez? Orduan, gezurra litzateke niretzat idatzi dudala esango banu, ez nuken horrela idatziko inolaz ere. Ez nuken beste liburua litzateke, ez? Niretzako bakarrik idatzi zen banu. Eta bai, jende askok esan dit, irakurri duela, eta bai, igual gehien errepikatu dana impresioa egin diola liburuak, ez? Bakoitzak adjetibo diferenteak jartzen ditu, ez? Baina iritsi zaiela, ez? Gauza mugiarazi dizkiela, ez? Azkenean gehienok dauzkagu aitak eta amak gurasoak, eta orduan irakurtzen dugunean... Ezin ditugunak azaletik eta ganetik kendu, bai, eta... lotxatu garanak askotan, eta segurazki gauzak aldatu nahi izan, bakotxa bere eskalan segurazki, eta momentu baten ikuspegi aldetik esaten zulako, bai, askatu behar gara, maitasune romantiko horretatik, ez bikoti bakarrik gurazuekiko, suposatzen dut, zemalabekiko, bai, hemen bakotxa geugaralako, eta bestien zamak, bestien albielako, naiz eta guri ikutu, ez da? Bai, eta agian, jendeari irakurtzea gauza gogorrak, ez, sentimendu gogorrak, itxusiak, ilunak, lizunak, dena delakoak, beste norbaiten ahotan, segurazki ematen dio aukera, esateko, niri ere hau gertatu zait, eta ez da ezer gertatzen, ez, orduan, nik uste dut alde hortatik ere, barrula zaigarri edo ere gertatu zaiela batzuei, edo ala esan didate. Area zementuak, area zaldiak, igerilekoak, kaleko jendea, bigarnetxe, izandako almazena, sua, azulejuak, soldaduskako eskutitzak esan duguna, zenbat eta zenbat detaile zoragarri, ze liburu ederra. Eskerrik asko, Jasper. Eider Rodriguez, eskerrik asko etortziarren. Zuri. Lujo bata, irakurle moduen, onelako idazliko kitxiguk, eta aurrez aurrekue, zer esanik ez. Kafi hartutie, askoz lujo bat dizaue. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eider. Eraikuntzarako materiala ezinbesteko liburuetako bat, eta bihotzez gomendatzen duguna. Plazer rutxa, Eider, mila esker. Mila esker. Gaur, bestak beste, Euskal Telebistan, Abiapuntua. Ni ez naiz homofoboa. Nik ez ditut beltzak diskriminatzen. Presoi bat kontratatuko nuke. Ziur? Hau Abiapuntua da, baina ez da soilik programa bat. Giza esperimentu bat da. Osagaiak, 6 gazte, errealitate ezberdinak eta puskatu beharreko aurreritziak. Saio bakoitzean errealitate ezberdinak bizitzera eramango ditugu. Euren aurreritziak kolokan jarriz. Ongietorri, orain arte zenekiten guztia zalantzan jarriko duen Abiapuntura. Zuek 6ak izan zarete esperimentu honetan parte hartzeko hautatuak. Elkarrekin egingo duzuen bideo honetan, zuen aurreritziak aldatuko baitira. Aurreritziak aldatzeko, Xabier Madariaga, arratsaldeon zelan zauz? Ondo. Zer Euskal Telebistako bian zaintzen dabin aurkezli edo zer? Programa poliz denak zuretzati ez edo zer? Egia da oso polita dala. Bai, oso esperimentu polita. Egia da bai aurkezle honera, eta niretzak dela guztia. Bai, esperimentu ederra. Planteatu zigutenean, ja, zerbaitek engantzatzen gintuen. Erresuma batutik ekarritako ideia bat da, eta esan zigutenean, hau horrelako zerbait egin nahiko genuke. Eta esan genuen, bai, engantzatzen du honek.
Bai, gero hitz egingo dugulako, azken urtietan, Xabier, Urranditanen orbita horretan, Urranditanek dakarren guztiarekin, eta askotan hitz egin dugu, marka hori, sensibilidade hori, lan egiteko era hori, eta portxubet break bat, Urranditan hortxe dagoelako bai, eta laster bueltatzeko helburu bat hori dana, eta tartien abia puntu hau, esan duguna, apurtxubet esperimentutik, zerbitzu publikotik, deskolokatzeko apurtxubet ikusli ez gertatzen dan, eurak suposatzen dut, zeu, zertarako abia puntua? Konfor eremutik ateratzeko danak. Lantaldea, ikusleak, danak. Telebistak horretarako balioko lukelako. Balio beharko luke, ez? Egia da, hartu dugula formatua, reality formatua dauka, ez? Igual erakargarriagoa, baina realityaren alderik onenarekin gelditu gara. Ez? Reality bat da, gizarte hobeago bat lortu daitekela uste duen reality batekin gelditu gara. Ez? Eta nik uste, lortzen ari garela, jartzen dugulako gizartea, bere ispiluaren aurrean, eta gizarteak ikusi dezake, zenolako erantzunak ditugun, ez dakit. Gaur gauean adibidez, edadeko jendearen aurrean. Galdetu, frontoian galdetu gure gaztei, ezagutzen dituzue ondo zuen nagusiak? Eta froa egin dugu. Badakizue nola ezagutu ziren zuen aitona amonak? Badakizue ze lanbide izan zuten zuen aitona amonek gaztetan? Eta asko ez egiten. Eta, klaro, lotxatu egin dira ere kamera aurrean onartu behar izan dutelako, haien edadeko jendea gutxi ezagutzen dutela. Zergatik? Eta gero, danok dakigulako danari buruz, esaten gabiltzena, askotan aurreritziak, eraikitakoak gizarte baten bizigarelako, gizarte jakin baten, baina dana dakigu, eta bakarrita hurbiltzie segundo bat, da besti nazalien jarri segundo bat, guztia deseraikitzeko. Hori da, aurreritziak dira urteetan eta urteetan kontatu izan dizkiguten egi borobilak, edo ez hainbeste urteetan eta urteetan, baina modu interesatuan, azken aldian kontatu dizkiguten egi borobilak, modu interesatuan kontatu direnak, ez dituztenak kontatu lekura gerturatu eta benetan ikusita, ez? Eta da, bertara gerturatu eta ikusi ez dela horrela. Nik uste Urranditanekin 5 urtetan zehar lan hori egin dugula, baina oso jarrera ezberdin batekin. Joan gara elkarrizketak egitera, ez? Protagonistak elkarrizketatzen genituen. Hori izan da gure agenda osatzeko modu bat, gaur berriako lankideek elkarrizketa batean esaten zidaten orduan abia puntua zer da, Urranditanen B aldea. Ez dakit B aldea den edo ez, baina bada errealidade ez ezagun horietara eta aurreritziz beteta dugun errealidade horietara gerturatzeko beste modu bat, ez? Gazteak gerturatu ditugu errealidade horietara, eta egun gutxi batzuk egin dituzte bertan, egun gutxi horietan konturatu dira, ez zela uste zutena. Esan dugu, kontakizun egiteko, ikusten gabiltz, horre talde bat dagoelako, beti izango dira, talde horretako kideak gauza ezberdinetan parte hartuko dutenak, urritasunak, lehenengo kapituluen, ze pasaten da, orain espadu ikusten, espadu entzuten, ezin begara mugitu zelako izango litzateke gure bizia, Mikel Goin ikusten gabiltz, horrek ere sekulako espektatiba sortu zuen, lortu zenuten, berarekin hitz egitea, ze pasaten da, kartzelati pasatako batekin, esate baterako? Claro, eta kartzelati pasatako bat, jakinda lapurtu duela, kontratatuko genuke? Eta askok erantzuten dute ez. Eta gure buruari galdetzen diogu, kontratatuko genuke edo ez. Dibertsitate funtzionala duten pertsonekin, beraiekin egun bat pasatzea besterik ez dago, argi eta garbi ikusteko, funtzionatzeko modu ezberdina besterik ez dutela, baina oztopoak ez diela funtzionatzeko modu ezberdinak dituztelako. Oztopoak dituztela, gizarteak guk geuk jartzen dizkiegulako. Eta gainera horrela azaltzen dute. Eta gero, beraien azalean jarri, begiak tapatu edo gurpildun aulki batean jarri, eta konturatzen zara. Baina ez ederra bai, esan duguna, stop txiki bat egin, gebre egunerokuen, eta olako detailetan pentsatu, ez dugulako pentsatzen. Olako gauzetan, eta gainera, esan duguna, hau azkanien telebistako programa bata, daukan erritmoarekin eta daukan gauze honekin, oso entretenigarria dalako bai, zegai itxaroten diguz, zegai datoz ametik aurrera, esan dugu gaur, gaur gauean, hori da, izango garelako gaurkoaren izenburua. Adikzioen menpe dauden errealidadea ezagutuko dugu,
LGTBI komunitatean murgilduko gara, askotan ezagutzen dugula uste dugu, baina gero, egunerokoan zenbat aurreiritzirekin jokatzen dugun, hori ere erakutsiko digute. Arrazakeria, hori ere, beti, ez, nien naiz arrazista. Eta ez gaude esaten saioak, ez du esaten arrazista zarenik, ez da pentsatu ere, ez dugu hori nahi. Baina bai, konturatu gaitezela... Eta bazara, eta jazta, eta konturatu. Batez ere konturatu, zenbat zure funtzionatzeko modua badagola aurreiritzi arrazistatan oinarrituta. Gero, aldatuko zaren edo ez, ikusiko dugu. Hau telebista saio bat besterik ez da. Eta badakigun mugak non dauden. Baina ariketa horiekin eta ispiluaren aurrean jartzean nik uste oso sanoa dela. Ze momentu honien dator? Xabi, hau dana, azkanien esan dugu, telebistaren bidez gogoeta egin, eta azkanien mezu bat daukan eta helburu bat daukan programa bat. Ze momentu, pandemi baten erdian gauzak hobetzen doazela, danok nahi dugu normaltasun horretara iritsi nekatuta gauza zerre gauz, ikusten duz, gauzak gertatzen diela gure inguruen, ze ondo, ez da? Ikustie kohesiorako aukeri badagoela eta gainera hau izan behar dela bideo, Konpromesua, elkarlana nik uste, azken 2 urte hauetan ikusi ditugula, inoiz baino beharrezkoagoak direla, ez? Ez dakit hobeago irten garen edo ez, segurenik ez, ez gara hobeago irten. Seguruena ez, bai. Baina bai ikusi dugu behar hori, eta telebistak ere bideo hortan egin behar du, ez? Telebista konprometitu bat, eta lehen esaten nuena, realitien alde ona, ez? Ahaldundu egiten gaituen telebista bat, ezi egiten gaituen telebista bat, nik uste hori badela reality hau. Beste klik bat zure kurrikulunean, abiapuntuaren aurkezlea, zer ikasi zu, hau egin eta gero? Bagian, ez dakit baina, iruditzen zait filtro askorekin hitz egiten dugula. Ze, klaro, gure gazten erreakzio asko ikusi, eta esan, nik ere horrela jokatuko nuke. Eta, klaro, nik begiratzen dut kazetariaren ikuspuntetik, eta esaten dut, klaro, azkenean filtroen gizarte hontan bizi gara, dana politikoki zuzena izan behar da, orain ere hemen igual politikoki zuzenegia izaten ari naiz. Ni oso ados naurrena, Eta mantendu behar dira naturaltasuna... formak eta politikoki zuzentasunaren alden telebistan behintzet. Baina batzutan igual ez daukazu sentsazioa gure elkarrizketek naturaltasun asko edo freskotasun asko galdu dutela horrexegatik. Beti guazelako pentsatzen, ez dut derrapatu behar. Eta bueno, kazetari moduan igual hori bota ezakegu faltan. Saio honek baditu, altxor moduan perlatxo horiek baditu, gazteak irekitzen direla, eta momentu puntualetan, saio osoan, baina momentu puntualetan, hitz egiten dute filtrorik gabe, eta erakusten digute gizartea, dan modukoa, eta horregatik aukeratu ditugu, klaro. Esan dugu, beste klik bat Xabier Madariagaren kurrikulunean abiapuntua, eta urranditan be ateioka. Ateioka. Lantaldea badago lanean. Egiten zuzen, irratian entzute zaitxugulako, baina gero telebistara esatu zenien, ez dakitxe aukeratu hau ez da ezer, baina bakoitzak jartzen du beretik bai, egiten dugunien, eta zeuk jartzen zu zeuretik. Batez ere lantaldeak egiten dugu, lantalde marabilloso daukagu. Eta bai niri abiapuntuan tokatu zitzaidan, tokatu izan zait oso parte konkretu bat, oso aurkezpen txikitsuak, lantaldeak egin du benetako lana. Erredaktoreek atera dute eta eraman dituzte gazteak eraman behar zituzten lekura, eta haiengandik atera dute zuku guztia. Eta Urranditanen lantaldea ere berriro ere lanean dago, jada, programa oso interesanteak prestatzeko, eta ni laster behaiekin bat egitea pentsatzen nahi naiz. Ze ondo, ezinbesteko lantalde bihurtzen nahi zarete Euskal Telebistan eta Plazer Bata, Xabi, eskerrik asko etortziarren, beti etortzen zara, oso atxegina da beti, zuaz egotie. Gustora gau hemen. Eskerrik asko, Xabi, arratsaldien naosao gauien gaur, abiapuntua. 10:00 aurrera. 10:00 aurrera, ez dugu galduko, eskerrik asko. Mi esker. Bortxe, Xabier Madariaga gurtu, Maite Goñi banator zeure gana, ez demoguz? Kaixo, arratsaldeo, oso ondo, eta zu? Urte berri hon otsailean. Berdin, ze oso ondo eta pozik zuek ikustiegaz. Bai,
Bai. Bai, gure zaigen den, ez? Hola, egiesateko oso luze eginda, berriz ere kontari biltzeko. Hemen gauz, eta gainera, asmoa bazan, urte hasierarekin, eta gure urte hasiera hau da, joerak eta datorrenari gainbegiratu egitea, eta maite goinerekin bat egiten dugunean, teknologia berri buruz berbetan hasten garanien, eta datorrenari begira pentsatzen hasten garanien, zientzia fikziozko pelikula baten sartzen gara. Bai, egiesateko gauza batzuk badira, esateko. Bueno, ni hemen nun dauket gestea mundu honetatik edo baserri batean noa, ez daki mendipuntara bizitzea, ez? Bira, guain esan dezula hori, lehenengo urtean, beti urtero, lehenengo programan iten dugu aurrekoaren errepasoa, eta ja hori zarkituta geratu zaigu, eta orduan joerekin hasiko gea esan dezun bezala, ez? Eta gauza oso kuriosoak eta hitz egingo dugu gauza askori buruz, ez? Adibidez, denon ahotan egongo dira, hitz egingo dugu, metabertsoak eta horrelako gauzak, adimen artifiziala, hemen irakurtzen ari nahi zain bat gauza, baina adibidez, eta ez goaz gaur hitz egitera horren inguruan, baina Facebookeko paperak guatzen zean nola utzi genuen, zehau telenovela baten antzekoa da, eta utzi genuen Francis Hagen, ibilizala trapuzar guztik ateratzen, horren inguruan ere aituko gea. Baina gero, badaude beste gauza batzuk gertatu direnak eta gertatuko direnak aurten adibidez, kontsumo aldetik eta bezerook edo erabiltzaileok edo egiten ari garen kontsumoa asko aldatzen ari da azken urteetan. Eta 2022 urtean ere asko aldatuko da. Eta hitz egiten ari gara, plataformak asentatuta daude, ja oinarri bat dute, orain izar berriak nolabait esan badaiteke hori streaminga egiten dutenak dira, orduan gauzak kontsumoak, naiz eta guri telebista, irratia eta gauza asko gustatu egia esateko, konturatzen gara, egunetik egunera, gero eta kontsumo modu ezberdinak darela. Orduan, horrek emango du zer esana. Baina, bueno, hainbeste gauza irakurrita... Asesore teknologiko bat kontratatuko dut. Segurazki neure irudirako, besteak beste TikToka, jasarbituta, oso berandu hartu dut. Twitch berandu hartu dut. Zertan sartu behar nahi? Eta nik ez dut ezagutzen gehiagi esateko urrengo baterako utziko dugu. Eta non sartu behar nahi? Baina Substack deitzen dan batean. Baina hori urrengo baterako utziko dugu ze. Gaur ekarri ditut... Baina sartuko gara batera. Batera sartuko da. Abanguardian, oso ondo. Eta eta segurona topatuko diogu alderdi ona, beste gauza batzoi topatu diegun bezala. Baina, hainbeste nazpila dago kontu horretan esan dut, no ekartzea gutxi gora bera, hainbeste toki ezberdinetan, irakurrita toki espezializatuetan, eta hori bintzat ados jartzen dira 22ko honetan zertan egon beharra daukagun, edo izango dan tendentzia. Eta horietako bat izango da, eta bada, duela urtetatik, gauzen interneta, Internet of Things. Eta hori, esateko modu erraz batean, eta denok badakigu da, etxean ditugun gauza guztik konektatuta ditugunak. Orduan, azken urtean asko egonda Alexarekin, Siri eta horrelakoekin. Leheno iruditzen zitzaiguna erokeria etxea sartu. Baina oskailu bat be, bai? Bai, dena, edo rumba. Horiek dira guain dela urte batzuk egon diren gauzak eta barrez. Eta orain, lehengo gunean lagun batekin egon bere etxean, eta hasi zan. Siri, uste Sirikin aizala hitz egiten, Siri, sube 2 puntos el volumen, eta esan nun uste, olako gauzekin hasiko ginenik. Hori ja oso normala da, arrunta da, toki guztietan. Eta orain, ikusten ari ginen beste horrekin, ez? Amazonen Alexaren urrengo pausoa da, Astro deitzen dan, makinatxo bat, justu aurreko irudietan, hauxe, ikusi duguna hori, Astro. Eta izango itzateke, gauzen interneten horren evoluzio pixka bat urrengo pausoa. Eta Astronek zer egiten du? Gauza asko. Besteak beste gu sofan gaudenean adibidez esan diezaiokegu. Astro, ekarri zerbezatxo bat. Eta ekar dezake toki batetik bestera, klaro. Norbaite jarri behar dio zerbezatxo hori hor ekartzeko. Baino, badauka autonomia hori gure atzetik ibiltzeko gelaz-gela, etxean eta enkarguak egiteko, enkargu txiki horiek eraman, ekarri eta bar. Baina, horrek ez dauke misterio handiegirik, ze esaten dugu, igual hori ondo gaizki, baina baditu areagoko funtzio batzuk.
Eta bata da, zaintza egitea etxean ez gaudenean, baina ja da beste mota bateko zaintza. Ez da bakarrik kamera fijo bat daukezula, gaur egun eduki dezakegun bezala, eta horretik ikusi ez. Honek detektatzen du, detektatzen ditu hainbat gauza, hainbat kontu eta orduan ematen dizu informea, orduan etxetik kanpo zaudenean, izango dugu ja, hau indarrean dago, esan nahi dut, eta izango dugu informe oso bat, etxe bat bali badaukegu hortik zehar, edo... Alde ona, alde txarra. Nahi dut esan, Alexarik ez dako nik neu ez espieteko, zeia oso moskeatutan hau danak. Hau ez dut jarriko, ez dutelako nahi mikrofonoa jartzie eta esatie eta jakitie ze eskatzen duten eta zer jaten duten da zer osten duten. Orduen, ja, astro hau be ez dut nahi, besteak beste, gure etxeko izirria danak planuak egiten dabil, argazkiak, honek guztia espiatu lezakelako. Guztia. Alde ona, erabilerona izan dezakelako, eta guain kontatuko izute, baina horri... Alde ona eta txarra. Bai, esaten izan horrekin lotuta, jakeatzen bali badizu hau, zure etxeko asunto guzti jakitea dago, eta jakin litezke. Baina alderdi ona ere badauke zerbitzu bati lotuta jungo da, Alexa Together. Eta hor bai, ematen dizu Amazonen beste zerbitzu bat izango da, jende helduari egiteko kasu. Eta nola egingo du hori sensorekin, adibidez, ohiko pertsonaldu bateko ohiko jekitzen da behatzietan ez dakitzer, badago modua konektatzeko, jazta, aktibo nago, honek jakingo du, astro honek ja mugimendu, ze mugimenduk egiten ditun, eta alerta emango dio pertsona hori, lanean dagoen pertsona hori, zerbait ezoikoa gertatzen balin bada. Eta ezoiko hori izan liteke, erortzen balin bada, eta horrelako gauzak, ez? Orduan badauka, erortzen den, entrenatuta dago horretarako, soinu jakin batzuetarako, mugimendu batzuetarako, eta horrelako gauzak, ez? Deituko luke berak emergentzietara, edo laguntza eskatu, edo makinak egingo luke. Bai, eta daukezun sistemara, eta balin bat zaudezu hor jarrita zuri abisatzeko eta hori, eta hori da sistema bat indarrean dagoena esaten naiz, esaten duguna da, ez gera zientzia fikzioa zitze egiten, eta honek balio du hilabetean horrelako sistema batek $20 dago orain, edo urtean 200 inguru, ez? Eta horrek emango dio, horrelako agian, oentxe irudietan ikusten ari garen bezala, hor zaudela, abisio jasoko dezu, ezoiko mugimenduren bat, edo horrelako zerbait. Hori, ikusi behar da, gero, praktikan, ia praktikoa dan, ez da, ia ondo abisatzen du, ia demo guztin alertak sortzen ari dan, eta baina, bueno, ikusten da garbi, gauzen interneta jungo dala ez bakarrik etxeko gauzei lotuta baizik asko, osasunaren inguruan, enpresetan ere bai, eta, bueno, orduan, hori izango da horietako. Oso ondo bain norbanakoaren kontrola. Esan nahi dut, zure dispositibo badau baten bateri konektatuta da, baten bat horrek jakitzi ez zuzetan zabiltzen une oro? Dena, baina orain gaur egun, mugikorrekin beti esaten dugun bezala, hortxe badakizu zenbat eta mugikor merkeagoa izan, orduan eta datu gehiago ematen arituko garela seguruenik konpainia guztiei. Eta orduan hori garbia da, eta ematen ari gatzaizkiet, datu guztiak, eta datu horiek egiten dute gurekin diru pila bat beti esaten dugun bezala. Eta hurrengoan hitz egingo dugu, ze Googleek horren inguruan badu aldaketa nabarmen bat bere publizitate sisteman, eta nola egiten dituen algoritmoak posizionatzeko, eta ze jasoko duen gutaz. Badakigu eta askotan hitz egin dugu, Googleek dena jasotzen dula, gure jardun osoa eta barrez, aldaketa nabarmen bat dator eta hortxe utziko dut, ze bestela ez ditu bukatuko gure joera hauekin eta bar, baina hitz egingo dugu horren inguruan. Nork kontrolatuko dugu hau, galdera botatzen dut, eta erantzuna berak nahi dauen nien. Urrengoan ez, oso interesgarria da, Beste bat, goazen pasatzea beste batera, beste joera bat eta hitz egingo duna pila bat eta ni datuetan, ikusten nahi nitzen datu pila bat eta zoratzen nahi nitzen datuekin, egi esateko. Zibersegurtasuna eta oentxe hitz egiten dena lotuta doa, ez, garbi dago. 40.000 zibereraso Espainian 2021 egon dira. Hori zer da?
egunero egon dira horrelako erasoak. Zibereraso zer da? Zibererasoak esan nahi du zure konputagailuan sartu direla, enpresetako ordenagailuetan, baitu egin dituztela kasu batzuetan, diru truke, beste batzuetan izugarrizko akatsak topatu dituztela eta hor sartu direla datuak kentzeko. Zure txarteleko zenbakia lortu dutela. Enpresetan beste mota bateko informazioan bila juten da, ez? Baina, bueno, ikusi ditugu, adibidez, olako erasoak egin dezakete, ospital bat adibidez, itzali erabat eta utzi funtzionamendurik gabe. Esan ere, gauza batzuetan, gauza bada zuri edo norbanako bati zerbait konkretua lapurtzea pasaitz bat eta diru bat eta hori oso grabe izan da ere, gero badaude zibererasoak edo horrelakoak bali badaude segurtasun arazoak abioi batean, ospitale batean, orduan daude toki batzuk askoz ere sentsiblekoak direnak sortu dezaketelako. Zenbat esan zu 2008 batean? 40.000 zibereraso egunean 2008 batean. 125 gehiago, 20 aurreko urteari begira konparatuta. Nok egiten dau, hau, eta honelako gauza bat eginda, zigor dau edo nor? Bueno, hori esan nahi dut, lehen, garai batain, ezke hau oso interesgarria da gaina nola jundan evoluzionatzen, zen leheno hackerrek edo bazuten olako xarma berezi bat, egiten zutelako normalean, enpresa handiei koloreak pixka bat ateratzeko, ez? Eta erakusteko bazutela segurtasun arazon bat. Orduan, hackerrak joaten ziren horren bila, eta etzan diru kontua, etzan gehiago prestigio kontua, ni lortu dut sartzea ez dakinun, edo beste enpresa baten, eta jakeatu egin dut, ez hori beti hitz egin dugun hori, baina gaur egun ja dira taldeak eta krimen organizatua da, hau da antolatua, eta doaz diru bila eta horrelako kontuetan. Orduan, horren inguruan jarraituko du pila bat 2022an seguru hitz egingo dula honen inguruan, eta beti dira olako titurralak. Erasorik handiena gertatu da ez dakizer, bakizer. Horrelako kontuak hitz egingo ditugu, eta horrekin batera, jendeak gero eta gehiago, eta gure kasuan oso nabarmena da, hitz egiten dugun gaien baitan, gero eta gehiago kontzienteago garela segurtasunaren beharraz, ez? Eta zuk esaten duzun hori, ez de jarriko hori, edo jarriko dut, baina mugak ipiniko ditut, edo honetarako, eta gero itzalingo dut, eta beste kontu asko, ez? Zentzu horretan segurtasunaren inguruan, zibererasoak aurrera eginean, baita doaz segurtasun kontuak aurrera. Orduan hau izango da beste gai importante bat, eta honen inguruan ematen du 22an eta hori agian, ez dakit, bukatuko da, baina 22an pasaitzi gabeko sistema batean sartuko garela. Gehiago datu biometrikoekin asko dago ja mugikorretara sartzeko eta bar, baina oraindik asko eta asko erabiltzen ditugu pasaitzak. Amaitxuku kodigo da Vinci moduen, begizek eta alkarrerik entzen telefonuek, eta zamarrak alkarrerik entzen telefonu lapurtzeko. Beste gai bat. Entzungo duguna, seguru, metabertsuaren kontua izango da, Maite eta gugoratuko dugu, besteak beste, zuk esan aurretik ez dudalako inoiz entzun, eta zuk esan da leku danatan entzuten abielako. Eta esan duguna, etxien egon, metabertsuari buruzko albistik ikusten egon, eta esan dion neure buruari, ni amene nahi sartzen. Baiet sartu, osea, ja hori... Bakarrik geratu arren munduan. Bale, itzengo dugu. Itzengu. Itzengo dugu, eta gaina ikusiko dugu, eta bueno, metabertsoa gogora dezagun dela mundu virtual paralelo. Beldur remoten dauen honek. Mundu, bira gaina ze ondo ikusten den pantalla hemen atzean, asko gustatzen zaitez. Bueno, ikusten dugu hor Mark Zuckerbergen gogoratuz Facebookak aldatu du izena, eta Meta jarri dio bere enpresari, Instagram, WhatsApp, Facebook eta hori. Eta beak sortu du metabertso bat, edo sortzen ari da metabertso da. Hau da, unibertso paralelo bat, zeinetan berak nahi duen jende guztia, orain Facebooken dagoen jende guztia, Instagramen, WhatsAppen, denak, gaudenak, bere mundu virtual horretan egotea. Eta zer esan nahi du horrek? Egotea gure realitate virtualeko betaurrekoekin, esku aptikoekin, sentitzeko, ikusteko, barruan egongo bagina bezala. Eta orduan hemen gauza oso kuriosoak gertatzen ari dira, esan genuenetik hori. Orain Microsoft, Nike, Adidas, Zara, marka guztiak sartu dira lehia honetan, metabertsoaren lehia honetan. Mundu virtual horretan, euren
marka euren denda jarri nahi dute, euren produktu eskuragarri jarri. Baina hori baino areago doa. Ze orain ari dira, ikusi beharko da, oain lehia da, noren etxea, noren plataforma, noren metabertsoa gaientzen dan. Eta bitartean, guk duguna da, gure bikoiti digital hori, gure avatarra, sartuko dana mundu virtual ezberdinetan. Bata izan liteke, Facebook, Mark Zuckerberg egiten ari dan metabertso horretan, baina izan liteke beste plataforma batean sartzea. Eta orduan ze gertatzen ari da hor, orain, adibidez Microsoftek egin duna azken mugimendu da erosi. Honekin lotura gehiena dute bideo-jokoek, gaur egungo bideo-jokoetan sartzen gera avatarrarekin. Orduan, imaginatzeko pixka bat nola izan liteke mundu hori, imaginatu dezakegu bideo-joko baten nola ibiltzen geran, ez? Sartzen eta hori. Erosten ari da bideo-joko enpresa bere inbertsiorik handiena, bere bizitza osoan, esagerazio bat, eta erosi du enpresa hori. Zertarako prestatzeko metabertsorako. Orduan ez da izango erosi duen bideo-jokoen enpresa hori bere metabertsoa, baina okiko ditu langileak erabat prestatuta daudenak horrelako plataforma batean lanean aritzeko, garatzeko... Milioiak jarrita. 70.000 milioi dolar indu. Bere historia osoko inbertsiorik handiena erosteko enpresa bat. Lehendiken ere bazeuken beste bat bideo-jokoena. Orduan zer egiten ari da, baina Mark Zuckerberg, zabea, esan genuen, ez dakitzen bat mila langile kontratatzen ari zala mundu virtualau garatzeko. Eta orduan gauza gehiago. Bira ze gauzak suposatzen da egingo ditugula mundu virtual honetan zeka. Da, pixka bat astentzea biratzen, eta esaten duzu. Gure avatarra eukiko dugu. Orduan, Zarak, Nikek, Adidasek eta zen nahi dute, gu virtual hori jaztea beraien erropakin. Orduan, jendeaia hasi da dagoeneko erosten gauzak zure avatar hori jazteko, kalean jazten dugun bezala, hemen iten duguna. Orduan, benetan, ordaintzen dezuna ez da gauza fisikoa, baizik zure avatar, zure antzeko estiloa izateko horretan. Eta orduan hor, baina ez da bakarrik hori, mundu virtualetan ja, Barbadoseko egin dute enbaxadaia bat, erosi dute tokia, beraien enbaxada virtuala han egiteko plataforman. Orduan, honekin hitz egingo dugu asko segurena 2022an, eta oso kuriosa izango da ikustea garapena, eta nola enpresa guztik, teknologika handi guztik ari dira, inbertsioak egiten mundu honetan ez galtzeko lehia, baina bakarra ez detena ikusi mundu digital honetan sartzen ari dien mundu paralelo honetan, Googleen izena da. Beste guztiak hortxe daude, eta ni nahu pixka bat, hola, zein izango da Googleen mugimendua, ez da oso normala. Jarraituko dugu, ez da egon hauteskunderik, seguru, ez da egongo inor guztia regulatzeko, ez da egongo berdintasuna bermatuko duen ezer. Nahi dut esan, zer egin daukan honek danak, sare sozialek eurek, emaitzetan, ikutzen diren emaitza hauteskundietan, politikuetan eta horretabar, honek danak aldatu dezaketana. Dena. Orain arteko joko arau dana. Joko arau guztiak, eta ez bakarrik hori, baizik diru kontuak. Ze beste hori eta metabertsoa zaratago, eta honekin lotuta, aldatuko duena da, baita guk gure sistema ekonomikoa edo erosteko daukagun modua, eta hori ikusten ari gara. Hor dauzkegu, kriptotxamponak, kriptodibisak, burtsan, hasi dira burtsa baten, oentxe ez daukat gogoan zein burtsa konkretua dan, baina hasi dira onartzen horrelako txamponak, orduan esan nahi du, guk ere txipa aldatu beharko deula, ze orain da momentu bat, jendea inbertitzen ari dana kriptodibisa edo kriptotxampon hauetan dirutza egiten ari dena, baina orain dau hype edo deitzen zaion momentu hortan, daula burbuxa oso-osoan, baina gertaliteke hor daude gora bera hundik. Ez da holako regulazioari? Dago, orain ari dira erregulatzen, baina beti esaten duguna hemen, ez? Adimen artifizialarekin gauza bera gertatzen da, orain ari dira erregulatzen, edo Europak orain txatera du aurreko batean komentatu genduen gida bat adimen artifizialerako.
Ze gertatzen ari da? Beti ere hau dena askoz ere aurreratuagoa doala, benetan legeak eta arauak eta horrekin konparatuta. Orduan, kriptotxamponak eta historio honekin badago olako kontzeptu bat, honen atzean dago, beste batean agian kontatuko dugu gehitxo. Nik uste, betik jasoko dugula, merezi duelako azalpen bat. Bai, nik uste honek, ez daukagu agian gaur demorarik, baina honen atzean dago blockchain teknologia badago, eta teknologia horrek errazten ditu operazio ekonomiko horiek. Ez da nik ematen dizu dirua, gaur egun ere txartelarekin egiten dugu ia oro. Bauda beste sistema, blockchain teknologiarekin, apuntatu, beste baterako hitz egingo dugu, eta horretaz haratago, gero daukeu NFT edo horrena, bai. Lotuta doalako, eta jarraituko dugu, emetik, kriptotxamponekin hartuko dugu, metabertsotik etorri gara, eta NFT teknologia hori esan duguna agiriak erosten dituzu, baina digitalak dira, adimen artifiziala daukagu hor, egunean behin, ja martxan itzein behar dugu horri buruz. Eta jokuak, hitz jokoak zegon dira. Azkeneko zegon ginenetik, izugarrizko arrakasta sare sozial guztietan. Jende guzti dago, hitzekin jolasten. Ikuste zuzien gara gano horremestean para elkarri ikusi barik. Bementxe hartuko dugu, metabertsoren naiz hartuko. Baki zein goten ordezko, Tinder jarri. Entretenitzeko. Bueno, aukera bada, baina nik uste Tinder egongo dala metabertsoan, orduan nahi eta ez egongo zarela sartuta. Tinderren eta metabertsoan. Hitz egingo dugu. Maite Goñi, eskerrik asko ze plazer zu ikusti, eskerrik asko txeko guzti, bihar bueltan gatoz ez txik egin, arratsalde ederra pasa mucho handi bat.